Lagunok, adiskideok, ikusuntzuleok, ongi etorri gurera. Hemen gea, Tasio Zudupe, Dark Souls 2, 24 ordu damakizkigu, eta burnizko torreoian gaude. Kriston bosa, aurren, eta pasatzeko lanak, aurrekon saiatu nintzen. Justo emanaldin bukaeran izan zen, eta ez neon nola reflejo momentu honenen. Baina gaur bastante azkar pasatzea espero etela esateizuet, Bastante. Gorka 1979, Goierri, kaixo, adiskide, atxaldeon. Zemuz gea, Gorka, zemuz bizimoa, adiskide. Ondo bizi altzea. Ze martxa. Ze gizan arru. Zumarragan! Earki, Gorka, earki. Ni goizen izan naiz azokan. Azokan erosketa iten. Erositut bagarrunak, gazta, pepinilok, ogia, produktazos, erremolatxak. Bueno, hain kontua bose alemailen iztea. Ni mintzodromoan. Ara? Mintzodromoa zer da? Urretxun? Zer da, Euskaraldiko zezeo? Mintzodromoa sonatzaite, baina... Joder. Urtero egiten da. Ostia. Hasi aurretik hilda, ja. Hiru gai desberdina itzein. Baina, Euskaraldekin lotura duke edo ez? Deke ba la cosa. Itzein hola, itzein da jendea zautu, sin más. Jendea zautzea plana edo? Zein da helburua? Itzeitea? Ondo irutu zaite, jakitatik enez. Dios. Helburua da hitz egitea. Earki. Elkarri. Earki izaten joan da, elkarri izan dut. Bai, elkarri hitz egitea, azta. Hori azken pina. Kabenzotz. Oain duda badauket. Zein da zure duda, Gorka? Bostetan da bertso saioa. Hostia, gaur bertso saioa dago. Final erdia, izango edo, bueno, finaleako sailkapena. Bilbon, bostetan da bertso saioa Bilbon. Zure zalantza, zein da? Azkena. Iristezea? Gorka? Iristezea? 3:04 den dia, Behan duzabiltzen ere ustez, Gorka? Behan du xamar zabiltza, Gorka? 3:00 Zumarran da bostetan saioa Bilbon? A ver, Gorka? Gorka? Zer zabiltz? Guazen. Ostia, txarreize. Akatu merkot. Tonto jarri zaiz. Oso tonto jarri zaizkit. Oso tonto. Cavendish. Mark Cavendish. Nahi ikusi telebistaz, baina ez dakit oso az ikusi Hernanin edo Zumarragan.
Baina gero pereza gehiago. Segi Hernania derrepente gorka. Gero kriston pereza. Goizu, bertso saioa, ja etzan da jarriko zaik usten, goxo-goxo, kalefaziokin. Bai, segi Hernania, ja! Ja! Ostia, gaizki hasi naiz, Beroketa beharkoet, hori izango da kontua. Kauen la, hostia. Seizak, ja! Eskerrak gorka bakarrik edan ikusten hasierako nire potxo horribile hauek. Konfiantza bukeu, eta bueno. Zure horren ez dite baten lotxaik. Baina ja harima galduitut bozen zaudenak. Hostia! Txarri batzuk diagoen, txarri batzuk. Potxo die, potxo! Jode! Pixka truko hartze dutenen hartuko eta efigia bizitzan barra igotzeko berriz. Ze, joa, oso txiki dauke dira. Ai ama, baina zer da biltazio zudut bezarra? Jude, kostatzen nahi zait boz hau, Kostatzen, latz kostatzen, Inbarko nuken bestea da efigien asuntoa, bai, hori ja inberda. Oita zazpi dauzketeta, xurkerin hemen. Behitutazio ze levante. Metxoi berdiekaz. Aber, zubiko jai eta ez dakit zer egin. Zaldakizu? Santa Lutzitan ardoean, adibidez? Horiz, Como lo ves? Ardo karpan asuntoa? Oginitani ardoea teagoaz, Etzare Santa Lutzitan? Oi pena, oi penie. Oi penie, orka. Ean berdeun ardo putzuakin, da zu ezeutea. Lana dauketxe. Lana dauketxe. Ostia, solita jo, torri zaigu guain. Hau xe horren duen ba. Venga, sar, sar, sar. Venga, xoli junda. Haze asira eskasa eman dio natazio zutbek. Bosari. Oso eskasare, oso. Goitala goizen poteoa, goitala goizen pozoia irakurri etorruna. Nola goitala goizen poteoa? Ze goitala, abenduako goitalau? Kauen zotz? Ba ez dakit nun hibileko nahi zen egun hortan gorka. Ez dakit... Osa, proposamen aitea zu, elkarrekin poteoa juteko goiz hortan. Ba, esan guizut, ez dakit zarautzen egun nahi zen hemen. Baina eskerrik asko, Eta bai, animoko naiz. Animoko naiz, hemen malin mana gilfiko. Hau patazio, egurra jefe horri. Horazio mutuak, lezua bialduit. Zeatik, PlayStationeko... Gaizki nabilen, bueno. Tamalgarri nabile. Tamalgarri, Jode, tasio. Ni gabonetan, errin poteoa eta mendira. Mendira zegunetan. Mendira goita maikan? Goita maikan ni beti jutu naiz, mendira. Josune eta Ainoa Guado eta hauekin. Ez. Ni hogeita maikean Hernanin. La familia. La familia del bicote. Del David. Venga, sartu bai.
Ostia, hainbeste komeri. 5 puntu honekin. Hainbeste komeri 5 puntu honekin, ostia. Ez da lain zaila. Oye, aizu! Oye, aizu! Ze oie aizu? Ze la familia nazan dutelako? Kontakarik esaten nintzen sinton nizon, Bai... Markatu, Markatu zure intimidadea Twitchen zabaltzeatik. Baina bai, 24 nire intimidadez nerea da, bai, barkau. Baina bai, 24 bai, animotzen naiz poteatzen. Ze, zarautza gau hortan izatea afari familiekin. Osake, goizen da poteoa, zan ediezu. Ostia. A ver, reguardin. Vale, guardin. Ojo, kontrolpen dauketela asuntoa, Ojo, kontrolpen daula, Arrotu gabe eta zio, baina kontrolpen asuntoa! Era bat arrotu naiz. Yo hogeita lauean mendira, vuelta eta gero poteoa. Hogeita dian kepa jonkera dokumentala ikustea. Buah, gorka... Golpe batean neuken, Eta era bat arrotu naiz. Da nahi izan diot ja eman. Eta estamina gastatu eta, osea... Hasi berri baten fallo hain dut, hasi berri batena, Eta veteranoa naiz. Lagunok. Ostia, ben bero bat adanak. Jode, hortxe neuken, Gabin, dio. Saster. Eman te utzi izak drogak. Nola drogak? Ze droga? Gaben sos... Twitcheko droga. Venga. Hosti. Venga, ya truko hartu daukoteta. Truko hartu dauket. Venga, hoi ez da ezer. Segi tasio, segi. Gozo. Segi tasio, segi. Oain eman! Venga, Tasio. Ostia, ze gaizki hor. Oso txarra. Oso gaizki, Tasio, oso gaizki.
Hostia! Partida guztietan itet kagadilan bat, Me caben dio. Hemen da norbait. Kaixo, norbait. Zemoz? Aizue gorka eta norbait. Eta ikusentzule guztiok. Ez zaizu anuntzioik atera, ez? Nire streamingea sartu zeatenen. Espero ez ez, zeken duen ditut. Filiazinu egin dut, baina anuntzioak egin duen ditut. Norbait, ez zait atera, ondo... Zer esan benizuen? Norbait, oso gaizkien abil, ez dakit noiz sartu zean, espero eto antxe izatea, ze damakizkit, 8-9 potxo, eta... penagarri nabil, oso penagarri. Neri ez ezkezin ez agertzen, zer moduz? Kaixo, Atenea? Ondo, zure bai. Ez ezkezu inoiz agertzen inorrekin, anuntziok? Ezkerengo saiakeren sartu naiz. Vale. Vale, ezer gertatu izan ez balitzu zela ingo dugu orduan. Inorrekin? Hostia, beda suertea bai. Nei K2 por 3 atatzea ezker. De hecho, askotan sartzen ez kanal batea, anuntzio ateatzea. Atea iten naiz ja, anuntzio ez ikustetik. Oso koldarra naiz anuntzioken. Koldarra o... tikismikisa o... Ze hostiago sartu ditu hor? Uf! Ies, Tasio, ies! Aurrekon kagada igual egin ez dut, ba? Jode, berreztanen hasi sendatzen. Kabe, tiu... Kostatzen nahi zait, Ostia. Eta berriz eia, bizitza gauta txikigoa. Zen nekosoa. Nik iragarkiak blokeatzeko nabigatzaile erabiltzen dut, baina hala ere Twitcheko berdin ikusten ditut. Eta YouTubeko kadiaz blokeatzea dituzu? Eske hori nik inbarko nuke. Horrein naiz anuntzio jaten. Venga, guazen. Hosti, venga! Andorran zarelako. Amazon ez dagoen ez, ideiarik ere ez. Karo, horretik, fijo horretik dala. Bai, YouTubeka bai ondo blokeatzen dituela. Sendatzeko momentua. Kontuz. Galdu perspektiba. Hala, estamina rekuperatu. Bat hor berriz zomorroa. Eske hemen denba guztien sendatzen haitu berdala, hostia. Hostia, ez dit eman de milagro, Jeff Bezosek ez dauka almenik Andorran. Hostia!
Osea, estamina ez du sartu, eta ja berriz behar izaten zaitu. Zotz. A ver. Ah. Uf. Uf. Ba, leherketa horrek askotan ez danetan harrapatzen hau. Ah! Bigarren aldi da kolpe batea gatzen naizela. Moengo saiakeratan, Buah. Ez dut sinisten, baietz. Galdetu, gorka 1979 goierriri. Bigarren aldia da. Gero ikusiko zu bideoa YouTubeen. Egazo konprobau. Kolpe batea gatzen izela, oen dala lauzpago saiakera berdina gertau zait. Eta berriz, estamina egon naiz, engori laui naiz, hasi berri baten fallo egin ditut, la hostia. Osea, partida oso itxusia izan da baina txoko hortan sartuta, Nik urrutiratu nahi, pixkat, Uff, launok. Hau dau pazientzia. Esan barra duket, oain arte errezegi bezala egin itzela, Dark Souls 2 pasatzen. Eta boss honekin lehenengo aldiz sentitu etela Souls sentsazioa. Dala hor, gauza bat hola amorru bat ezela, gorputzak molesta bite izula hola. Me cago en Dios! Benetako Souls sentsazio garratza, oina izet sartzen. Jode! Norbait txatetik abisa horko jazu leherketa datorrela, erkiztet bat harrapatzen. Salto iteunen da, jode, baina. Nahi zen joizak horatzen, ostia hori ez, Why me? Jode. Latza kontua, latza. Uste dut zaila egiten zaizula jakitea, noiz egingo duen, batzutan ez duelako egiten. Ja, baina ez dakit horretian, ze ni inoiz naiz urrutiratzen. Osea, ez da egon oain arte, inuten saiakera guztitan, ez da gertau beine, beak leherketa itea, eta ni urruti dotea. Osea, beti hor no. Orduan, miorretena salto iteunen urrutiatu. Hori beharrezkoa dagoeneko, hainbeste saiakeran ondoren. Kaben Dios, Azkarrik. Vale, ondo hasigia. Vale, kolpetxo. Hola sagastiri. Venga, segi hola sagasti, segi. Vale, ya surtan hasia. Vale, estamina hori, eta zio. Urrundu gaitezen. Vale, baina ez duin, zerri horrek. Ostia! Jata! Jode! Desesperantea, Uste non aurreko estrebinan bukaeran, enola egiten negautan eolako, eta enitzalaka bai reflejo kaskarri bitzeatzen. Ez zan horretik, ez? Hoi nahi da demostratzen etzala horretik. La hostia! Eta hola pasaba ditut DLC guztik? Nola inaizen damutzen nire promesa horrekin. Bueno, ni eta Ilargi bestea. Ilargi bestea, ez dakit noiztik ez deun ikusi.
Acojonauta dago, directamente. Argita garbi izate izuet. Baina ez da hola hemen. Acojonauta dago Dark Souls biakin. Sufritzen nahi da, eta aurreko esan zean, hasi zala jokatzen Mario and Bowser Fury holako joku bat. Mario bat, ez dakit, ez dela berri, derebente bain jakindu existitzeala eta aurreko nero zizun da. Hortan izela jokatzen dagoa, kiston gozamena, lasai jokatzen guztua, eta orduan bat, Dark Soulsen jokatzeko goik ez. Koldarrarena, lagunok. Ni sufritzen egin naiz, baina segitzeko komentzimendu duket. Han, norbait, harrapatu nago beharki baina. Horize! Konfia hoi naiz. Albotik neon da. Urrundu baite zen. Kolpetxotik. Venga, oengon bai, Hostia, oengon bai. Hori hitbox hori zetxarra den. Espero ez nun kolpe hori jasotzea esan nahizu. Eta hori ze, urruti neon? Me cago en la hostia, Venga, va, Tasio. Main, akatz tonto ikin gabe, Segi berde gozo. Bai, ezpata bat baino asko handiagoa da kolpeen errisku zonaldea. Eta malagarria kontua, Haze potxo sorta goaikarria. Ordu erdian makit sufritzen. Eta pentsatzen un seitu ningo nula. Gaina beste hori. Enaiz torri mentalizauta sufritzeko, pentsatzen un batita, aurreko nia lortu nun. Hombre, eske, a ber, bi partidatan kolpe batea hona naiz, Jode, Tasio. Bailalo despacio. Venga, aitzaki gutxigo eta fundamentua behar dugu. Hostia, sartu indit kolpea. Ez que aurrekon esan onda horraztu intzait. Gehiago komeni da kroketa itea eskudo erabiltza baino. Ze hontan? Boss hontan. Karo, ondo inber da. Eskudoa seguro goa. Bak dugu. Venga. Itu, ya. Hostia! Azkar, guazen! Ez zeuken. Ala. Ez! Hostia. Es que...
Kaben dio, kaben dio. Gehi urrutiatu behar nun. Amore ematen baduzu, beste zonaldeat bisitatu dezakezu eta maila pare bat igo ostean berriro fresko bueltatu. Por encima de mi cadáver. Norbait, ez dut izango pakeik hau pasarte. Ez nigo inoa, eske ez zait asko falta, baina beti tontakerin batitet. Oain indetena, izugarrizko izan da. Ba, justu zendatu behar nunen, enaiz gehi behar bezain beste urrutiatu, lehen txegore gauza iguala indet, hostia, venga, venga, a ver, mentalidade onak injun behar dut. Positibismokin, venga. Jokune dauken gauzaik onena eta txarrena, hoi da. Gaizki pasatzela. Ja antzemate dut, noiz datorren, zera, leherketa, Nahiko nabarmena, oin hartan itzan ondo, fijau. Hostia, horrez. Vale, nahi tezan pixkat. Urrutiatu ezin nahien, aurrekon urrutiatu eta hil nintzen, egin baino gehiota. Oin bator, urruti! Ze txarra hori, oso txarra, oso... Ez batorrela! Una txarra... Bai hori da mundua ezta, ona eta txarran arten banatzean gauza bat. Me cabe en la hostia. Me cabe en la hostia, Ez que naiz ahi, pixkat nervixoso bezala jokatzen naiz. Nervixoso nao. Bai, ez naiz ahi fin, Hor, claramente gehi urrutiatu berren banekin nik, bazet horrela zea. Baina ea lehenago mandan euken ez du zai. Jaimak erabilezkeo errezago izango zen. Kabin dios... Zuma gema euskat. Venga, ez, hori ja partida erreztea da. Da hon bezala nahet pasau. Hori da nire erronka. Joder, hostia, bi aldiz nahi zela kolpe batea. Me jodas. Venga. Hostia. Azkarrik dia bauek, Buah, ze txarra hori. Ze txarra, ze lotxagabe izan dan hori. Hasieratik jagola astea. Fundizinoko demonio zarrau. Me cabe en Dios. Batorrela! Kriston ostiakoa sartu dit, Kristona, Oi, ama.
Atenea, joku mota gutxi merdete. Ez da una osasunantzat. Kaben la hostia. Kaben la hostia. Ez que azarren hau, Normal. Azarren hau lako, nahi zei pasatzen, Asunto personala dezela hartuet. Zenbat aliz pasa behar dugu. Zubi hau. Mika, Azarretzen eiz askotan ere, eta okerrago da. Dios, nola ies diten? Vale, pazientzekin hartu behar dugu, pazientzekin. Ezin dut azkar pasau. Ez da azkar pasatzeko jefe bat. Lasai hartu behar dut. Venga. Lasai, kolpe bat, eta iesin. Venga. Guazen. Ez, oinetzan. Venga, gozo. Tasio Sumimpe. Venga, gozo. Mente positiva. Zer da hau? Zenbat alizin dut? Askotan. Venga, guazen. Gardiak endu jau. Karo, bigarren fasea okerrena. Zubakien espatan. Jata. Penagarri joa kontua. Gazta eta kaka. Penagarri joa kontua. Anazu atu. Atu anasa. Bai, hori oso konsejo naha, Katxondo inaitze horrekin, baina oso naha, ez da aztu behar hori. Venga, lasai. Donutzana. Oso naha donutzana, Hartu behar duzu, arnasa, ez donutza. Baina ezke hola da, Hola da, katxonda, baina arrazoiak. Bai, orokorren arnasa hartzea azte ez da ona. Venga. Bitu lehenengo fasea ze ondo jundan. Hostia. Bitu lehenengo fasea ze ondo jundan, jaja. Eta venga. Beharreztanen esendatzen hasi, eta zulora. Earra inun piromantzia hori saltzen, Buah. Izugarrizko inun, Lehen ez zaitu akatu txiripaz ez duelako lerketa egin. Hori gertago alda? Kabenzotz. Eta berriz beste efigio bat hartu behar dut, Ola ibiltzeik ez dago, por la vida. Ez auketela. Estamina gehiago. Bizitza baino estamina gehiago.
venga, venga. Venga, Tasio. Venga, pazientzikin, pazientzikin. Gozo, gozo. Gaude, la hostia. Cámara mesedez. Estamina mesedez. Venga, lasai, lasai. Lasai, lasai. Hola, kolpe bat, segi. Venga. Ah! Uf, hor txiripaz, txiripaz. Oain ningu, oain ningu. Vale, venga, venga, venga. Ez duzu bat, bazpare, bazpare. Trago bat, bazpare, venga. Venga, hortxe gare. Hortxe gare, venga. Venga, lasai, lasai, Itxutu gabe oain, Dios, uste nun demo bateziala trago bat hartzeko, joder, joder. Ondo, gutxigatik. Venga, ba, bengon bai, FG batekin noa, eta ja bai, Venga, la hostia, venga. Venga. Ja, hasi behar deu, burungo bosetako armadurako betzen daula, Ja, asuntua serio jarria. Eta... Zea, lortu behar dut. Tipulan armadura lortu behar dut, noski. Norbaitek esango indun daun. Morabila, eta gero ja, kendurein gabe, jokun bukaera araño. Rodando a lo pendejo. Tipo mancho eta hola. Venga, venga. Joder. Golpe extra horiek, Golpe tonto extra horiek. Venga, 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 venga. Vale, baguaz. Ah, hostia. Nahi gabe ondi euroile. Ez da grabea izan. Vale, hosti sorta polit bat. Aguazen sendatzea. Venga, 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 preso de bigarren faseako. Hostia, hostia, hostia. A ver, estamina hori, hartu ba, ez duza, hostia. Joder. Uf, ja, por inertzia inez ez du sakartzen. Bazpare. Vale, venga, segiola.
ondo, ondo, ondo. Segi, hola. Gozo. Venga, lasai. Buah, eskerrak itxoin duten, Hor, erruki pixkat eukiu. Hilarrik sartu ala, oain, ez zitu ridikulo hain. Goazen hemendik! Oso fin hor, oso fin ibili naiz hor. Bale, eutxi. Ze kabroia guain, esplosio bat altzen atezi sartzen, Dios, kostata. Buah, ilargi. Berroita... Txerrioik ze. Mekabuen... Ilargi, berroita 6 minutuan sartu zea, eta berroita 6 minutuan emakin saiatzen boss hori pasatzen. Zer itzaizu. Buah. Eskerrik asko norbait. Goazen earra... Lehenengo saiak eran ilargi. Irurula orden, sufritzen, azkenen hartu jo trukoa, kostau zait, La hostia. Bueno, aurra segiko, eta... Etzu irakurri, baina... Bino anuntzioa aljandu xurpe jauna. Nola anuntzioa? Benetan? Anuntzioa? Oso ona azkenengo batazio, eskerrik asko norbait. Nola iezin dioten esplosio horri, Bi segidan sartu izkit kabroiak. Ja, la artilleria pesada ateatzen naizan. Baina, enaiz trampan eroi. Hori... Noche de paz, trailerra. Gora filia zinue. Ze noche... Ez dut gertu? Norbait ez dut gertu. Bai, gora filia zinua, baina ni anuntzio kendutan eusken, Kaben sos... Amazon zerrioi. Twitch zerrioi. Ni ez da nahi nire ikusentzulek anuntziok ikustik. Bai hori da norbait, trailerra pelikulana. Ilargirentzako bakarrik. Bueno, zutondo zintza eta jator bat. Ez gara tonto nahiten hiliko eta maiola jongo gat ja. Txetatze aldea lagunok. Hombre, eta zutako erazun txatxu hori kendu eta serpiente codiciosa, jarri gardet. Bearer of the curse, seek the king, lest this land... Tortxeta... Vitalia digo behar dut. Hori hain donean norbaiti. Oita mairura. Atek ze jartzeitu hor, txerri bat zauko. Fraskoa ze? Ez. Vale. Hori ze? Eriotza hori ze? Ustekabeko eriotza, Tasio? Kabain zotz... Oso marazki politia jartzen izate. Oso. Tasio pa abajo. Tasio zeabil, tasio sexy. Kaixo ekaitza. Horri, kriston tontak erin dator,
Eta ja, horrek zeak kendu dit, elegantziak kendu dit. Ostia. I'd given you up for dead. Oso gauza politia jartzen dizate. Haupa. Segi hola, Segi hola. Don't waste my time. Venga. Zea batzuk ez, gemako bombita batzuk oso zerosekoet ez. Igual gordin goitut 6.000 asko dira, 6.000 gordin goitut ez. Bai, baina fase errez bat etorrikoa. 15.000, ja, Ostia. Inflazioa aurre joa, Zenbaten da hotxeta da, 105. No, ja, 105. Haze negozioa duna moñak gemekin. A ver, no miento hacen. Hemen. Salón del corazón de hierro. Kontrabandista. Bueno. Fase oso gogorra pasau deu. 5 zerrioi, 3 ordu laurden, binda berri saiatzen. Potxo pila bat. Pelazu bosan histori mitikoa ematezun. Baina, pasatu deu, eta pakea. Bi aldiz edo naiz, ilargi, bi aldiz. Igual zein bonitun, 22 saiak erabela. Eta edo naiz, bi aldiz, kolpe batea. Eta bitan, engori lau naiz, eta kagau indat. Oso horri izan da oso. Bai, azerratu inaiz, purtzildu inaiz. Joan berriz bera. 5:38 iristen naiz, por cierto. Ilargi biden dator. Renfen. Ikusiko zu. Joan bera eta ikusiko zu, ze. Hemen, ze. Baina ze ondo, haupa Renfe. Bueno. Ondo edo. Merke bai. Baina... atzerapen latzak izatea. Bera jonda ze ikusi behar dut. Jazarle zarra! Norbaitek ze gogo zeuken momentu iristeko gaina. Normalean baino azkarra odatu horre, ez? Jazarle. Akatu hau dira. 5 aldiz. Segin berdi hau historia honekin. Ze pasara eman diten. A ver, nik ez dakitela parriten. Nola esan berri zuet? Ez dauketela bate habilidadeik parriteko. Txarra naiz. Nola nahizu jazarle parritea. Jarri, zubakit parriaren izar bat zehala. Norbaiten tutorial danak goiti hori ikasituzula. Eta iteituzula hori klipak iteituela zure parrikin, da jendea txaloka eta hola. Zorionak, baina nire nahiz olakoa. Ni no parri ba naiz. No paditzei lagunak. Parre egiten ez zekien gizonaren ikuina. Jode, jazarle. Ya te vale, Nunbait, Dark Souls bian jazarleak merkealdin zituzten. Hostia, nunbait. Eta ni mentxau den nunbait. Norbait bezalako beste bat zeuela nunbait izan azuna. Bueno. Osa, ez geha boss batetik atea eta bain beste bat. Jazarle zerrioi baina. Joder, dios. Ja bain, por orgullo. Ba, berriz, bere ganak morkoet. Ta berriz. Zer ordu da? Laurak eta laurden. Zertzare, ja trenan hilargi? Trenan nahi zei ikusten? Ba, ezin gozu, jarraiki ikusi, Honeko, zaizu kobertura. Eta
bueno, ni gaur ez da etingo 2 orduko saio bat, osasunantzako ez da hona izango, sufritzen izenakin. Venga ya, venga. Tasio aurrekotan erraz ez dituzte hau bezalakoak menperatu ba? Zea, gatu inau mierda horrekin ja? Ze kristo? Tasio, aurrekotan erraz ez dituzu hau bezalakoak menperatu ba? Ja, egi da. Egi da, baina, a ber, nire ustez jazarlea zail binda, Ez da hasierako jazarle txatxua ez da hau, Nik oso fuerte ikustetu hain. Ilargi aurreko jazarlekin nola portzildu zan. Nola jarri zan. Pintxo moru noin nahizian horre. Hostia, konduzen, Baina zure pertsonaiak be bizep handiagoak ditu. Egi da nire txeta hona izela, baina jazarlea gehiago, emateunez. Norbaiten tutorialak ikusten aziorkoet parri itekok. Eta, bueno, efigiek erosten aziorko deuz, Eta, aten jartzen naiz... plan koldartxo? Plan koldar txiki? Hemen? Jazarlearen aurka ez dago gidarik. Juningoa! Horita olin baet. Hostia, junitea horita olin baet. Claro. Bueno, junda. Ai, que pena! Ez lasai. Berez ni joa bere gana. Naizen koldarra launok. Kolpetxoa, sartu ditor. Hace komboa sartu ditan, lotxago horrek. Mikawin... A ber, ze... Eske bantxe pasadet boss bat. Zaizuen normal eritzen negauta eutea? Negauta eta etxita eutea? Horra, gaurko sesioa, oso horra. Parri nahi izan diot eta... Pintxo morun sartu naiz. Ze kusidadea. Por favor.
beste pare saiakera bat. Eta heriotza. Ai, ama. Pintxo un hori ezin zaio parri egin. Jode. A ver, urrutitik etortzen hortan. Boom! Badaboom! Eta bigarren gon, zast. Ze gorrotagarria jasarlea guain segidan, Ni oso zorion txunitzan, aurreko bosa pasauta. Ba, a ber, buelta emango eta ezin dut ibili pinda berriz jasarleakin hiltzen. Ja, baina eske honet etortzen izari makartzea, ezin dut ekin jasarleen kulturako roka sano bat. Estamina euki eta, ba, tarten kolpetxun bajan, baina segi hola. Maldición, wey. Ze hostia, ze Cristo. Bai, buelta bat ematen joa, nazkau naiz ziponekin. Zein uste dudala? Tasio, deabroa zaila zen, baina hau erreza itxituta zoaz. Kaben dios, norbait, no jodas. Venga. Venga. Eske bani joa, ba, itxututan joa, ba, orduan ez noa, aio. Eske nazkautan hau, ja. Eraztun asuntoa, hau ez nun beharrea. Eta beharretena dagoen, codiciosa. Eta momental atake kenduko dut, eta jarriko erdi hilda zaudenen. Joan hobe buelta bat ematera, eta berri saiatzen zarenean lehenengonak haukozu. Bai. Bai, eske ez da idea hona izan baina etortzea, ze, karo, aurretik boss bat oso gorra pasaudet, eta ez nago. Ez nago bate, horrena da, bai. Urtzilduta nago. Zein da... Ze bestenaz nazkatzen zara, bai, ala da. Tasio, ekaitzak egin, zera nahiko? Gauza bat daukat zuretzako. Ea ba, zer dan. Ekaitza, zer daukezu zuretzako? Armadura hobego bat? Eiraztun bat? Rollos rellenos de Navidad. Rollos rellenos de Navidad. Zer ea, bergako rellenuak edo? Zer da asunto hau ekaitza? Ze asunto dakarkizu eskuartean? Ez da dulertzen. Ikusi nuen beste egunean errezeta. Errezeta bat eskaintzei dazu. Vale. Una
Ekaitza bakizu zein den nahi guztia zaiten mandanga. Zaila, rollos rellenos de Navidad edo rollos rellenos de Navidad. Buah! Ekaitza oso na, oso na. Zuetza izango Miguel Nogueran zalea. Ze holako gauzak dira, Osea, rollos rellenen. Osea, gabonak rollo hien barrun egotea oso nogeriarra. Boa, bikaina. Ekaitza, asko gustatu zait, asko, Asko. Menun espero, oso na izan da. Haze alaitasuna mendiazun, zuzeneko purtzilo hontan. Bai, ez dio asko jarraitzen, baina gustatzen zait Miguel Nogera, bai. Bai, betxatzen hon. Rollito hori duke pixkat. A ber, behingoz, ingo aldatzeo ze? Jode, ez dut aurkitzen. Nahi dut, ueko nahi zenen, bizitza... hostia, anillo de vinculación, kosta zegu, tasio, kosta zegu. Venga. Ondo, oin ondo. Baina aurra baz. Hemen zer dago? Hemen eskilaratze dare. Epa! Hortipe joa dago. Tamen azpin beste bat. Hau ze asunto da? Ze asuntotan sartu geha? Jak. Bale, hemen egon da ginean. Bale, hemen egon da gare. Ez du mezit urrea jaiztek ez, eta beste da hondik. Bale, ikusi gendun, venga bazen urrea. Bale, baina harikman asuntokin, ojo, Ja, 8.000 harima, erdi bat, esan dezagun nivel erdi bat dela. Ze, bai, gutxora era 5.000 antzeon ja, inflazioa. Beraz, kontuzilerra dago, eta tontakeri gutxikit. Dordoka! Ikusten lezu zein duen dordokoak. Zer rizikina. Ala. Pasen. Zer kuadrilla eta malgarria. Bai, honek fuskatuko, beste peldañon bat. Huevo kinder bat da. Hori da, tronko de Navidad bezalakoa. Gabonez betea. Rollos rellenos de Navidad. Rollos rellenos de Navidad. Bikaina, oso na, punta bengo eratori. Ara! Epa. Ostia, pasarte pixka kabroi da, Horazio gaixo dit, pasarte kabroi bat zetorrela. Ate hori, itxi, pake pixka behar deu. Isiltasuna behar deu pixkat, lasaitasuna. Ate, lehen gezurra esan dut. Ez nuen errezata ikusi, izenburu bakarrik. Galdera da, gabonak nola hartzen dituzte rolloan sartzeko. Zezan ez du, nola sartzean gabonetako rolloan, ez? Gabonetako rolloan sartu behar deu, venga, espiritu navideño pixkat. Ze pasau da, farros bat gaztau dut? Blot? Jak? Ondo gaztautako farros ala unok? Ekaitza, ados, Osea, ate, baina arte harrapau gabe zen euken ekaitzan asunto hori.
Es que ez da erreza, ez da erreza, Piskarre guzkagoa da, baina justo da la mandanga que me mola. Ez nago oso fin, ez. Epa! Beitu zein dagoen hemen! You want to guard the bell, do you? Check out the bell! A prince forever, for true. Claro, claro. Hombre, ba, noski. Ez que, a ber, nik beti joramentu egiten zen, nola ukatuko naizolako joramentu politi batea. Gero, ez dela zeik leialtasunik izango? Ez, baina, bueno, momentun, ondo gatzen naiz. The bell. Oh, the Kanpai jolen gremioa. in Alkin. Tempest. Gather around and been ringing this. Hemen asunto movida serioa datorrera sartzea naiz, ez? Ez dakit bost badan, baina... ez dakit sartu ez. 11.000 ma... Enez sartuko. Venga, ba, enez koldar izango. Bazan. Hemen. Ostia, nahiko gorra zan, Nahiko gorra zan. Aurkari gisa. Bale, etzan bost bat. Libratu bea. Alde hortatik. Baina hemen... Hau era bilileike? Ez da oso ondo ikusten, baina... Bueno. Apunta bleike? Ez da. Sartu! Norbait beti ausardiaren alde, Bueno, sartuko naiz, baina... Edozein momentutan alde ingot. Ostia, oen kontura naiz. Ez dela gaztau bosan ari, ma... Kauen la, ostia. Baina honek kiston egurra mata baitz, Ostia. Nahiko Bloodborneroa da, Loko zebilen bestaldea behira eta horretik eman diot, oina. Ze jende zoroa behien lekuntan. La hostia. Ez dut eman. Bueno, ez du zaila ematen, Momentuz ez du zaila ematen, historionek. Baina, 14.000 imakin nao. Etze gustatzen egoera hau, Zenik zengo nuke, etxea junda nivela igo, baina bakin norbaitek koldarra dituko itela hori talin bat. Orduan, bueno. Ostia. Zenbat zeate, Sikera mantxok dira. Vale. Espiritu hau da. Baliza bat emango jot. Un enano. Izjoko dago horre, Vale. Ojo, hemen palanka dago. Vale. Jodeu kanpaia. Eta ben gora jute izango historia. Hola. Uff. Está loco, Parkour. Beste entzako zonaldeu zailagoa da.
beste jokaliaken inbadintzen zaituztelako, baina Tasio xurperentzat errazagoa da. Le echaron droga en el colacao. Bai. Nik dakizuen bezala ez dut pagatzen Play Plusa eta horako mierdak. Ez dut gustatzen pagatzea orokorren, baina gaina por mierdas gutxigo. Orduan aparte ez naiz bate online jokatzeko eta hola, osea gusta ez zaite, ez nahi horren kontra, baina ez dauket diturik, orduan normalen holako zea jokatzea ditut, holako jokuk, single player edo ez dauket ohitura hola ibiltzeko alo loko. Lehen FIFAn jokatzen nun, online, eta deskubritu nunen onlinea, ja, offline jokatzea mierda, dirutu zitzaian. Ez que, guapo, karo. Hostia. A ver, ezin dizu segi, Bideo hori oso gorra da. Bada, bai, single player for the win, forever alone, eta Mario Kartze, Mario Kartze ona. Edo multiplayer, baina makina berdinean. Bai, hori da. Aurrekon hilergita bio jokatu genuen Mario Karten da, bastanteko pasara eman nion. Espero, beha Nintendera de toda la vida dalako. Eta ni ez, baina pasara politxa eman nion. Vale. Eska da, azpijoko raro batzukiten ibilena izola gora eta bera, baina, bueno, tonto lortu dugu. Bi bat, hainbesteko horetzen izan. Txoina, igual hemen joetun batean goa. Me la estoy oliendo. Hola. A ver. Hostia, ze lurraldetan gabiltz lagunok. Hau Drangleik aldago indik edo. Hostia. Nondik iritsi ginen honea? Hori da raroa, Joko balde hortate bizka raroa. Jaja, goiko solairuan. Flipante, Bueno, bane joa tipe joan gana. Ai, kontuz. Uf, kontuz bain. Arriskoa horre, lagunok. Onjarreza, banakarreza. Arrisku latzak pasauta. Arimasko, poltsikon, eta, bueno, aberatxan beldurra. Txikitoiek zelako mala hostia. Bai. Atenea, hacemos de joa de Last of Us. Abin pasarten zabiltze, o? Inmolazion. Txikito guztion moduan. Ni ere horrelakoa naiz. Hor bero desente egingo du ezta, kiskali xamarra daude bertako tipoak. Bai, eta nire ala nau, Tasion itxura nahiko negargarria da. Baina, Tasio ziurpe ez da bileko efigie gazauta gaztau. Abirekin ez du zuzenekorek egin, baina bai. Osea, zuzenekotatik kanpore jokatzen naizea edo ez, bakarrik zuzenekotan. Hemen ez dago irulozioik. Bakarrik zuzenekoetan. Ara, bate Matilda, bere kaxa. Vale, iritsi gea Burnizko torreoira berriz, bestaldetik. Hor zutondo dago, edo? Zutondo hemen dago. Pixka komplikatua, Hemen espazioen banaketa, ni nahiz ondo enteatzen, baina... Vale, uste duna iritsi nahizela...
Zeus. Vale, horazpinen egon geha. Eta han fondon bosa egongo, edo, bueno, bidea haraka da bentsat. Irulosio zeukan mulo bakarra ez duzu aztertu. I? Bazeon? Norbait. Irulosio bat zeon dena izan terau? Anillo de cuarzo de trueno, hostia, jata ozten egin ez etxontan. Ozten, Zer du da? Bostak hogei gutxi... Haha, bai, baina erdipurdiko eskutu bat baino etzen. Vale, ondo... Vale, bueno, guazen nivela egoko deu, eta gero pixka esploratu, eta ja... Agur esango izuet. Zera gina dauzket, hilarrik etorri horretik. Etxea txukundu, eta hola gauzak. Jarri... Bueno... Harimat dana gastatuko itau. Heraldokin oen. Danak. Hau da, bat. Jo, norbait, ze jakituria. Muloak nundoan jakiteaz gain, bertako itema dakizkizu. Ikaragarrizkoa norbaitena, ikaragarrizkoa. Ua, ez dit emango bi niveli igotzeko eta gutxigatik gaina. Seek the lest this land. A ber, fuerza 36 dago, aguante 34 da vitalidad 33, vale. 34 igoko dugu. Vale, hiru horiek batea eramaten saiatuko naiz. Hemendik aurrea hiru horiek elkarri. Oia. Jo, eta baina 3000 egin gau naiz. Harimek xagutzeko etzu? Ez, xagutu ez ja, nukena. Bosana, bai, bosana, xagutu eta. Bueno, joni berko dugu, bueltaska bat eman, da... 15.000 eta 200 indakon berriz bueltau. Seitun izango da. Horain dela gutxi jolastu dut hau berriz parri gida egiteko. Jode. Hau tipo aplikatua. Campanario Sol. Aproximación al Campanario Sol. Ah, bestea Campanario Luna zan. Tazio xurpe farmeatzen. Noski. Bizka raro da eszenario hau, ez zeritzen. Hor, jetxi, igo, eskilara... Zeinek diseinatu... Unek? Ara! Kuadrilla oso hemen dago! Karo, zetik ez diongoa. Zetik ez diongoa, karo. Bale, ingo duna da, hemen leheneko enemio igualak akau. Eta... listo. Buelta oso eman behar duzu metro bateko horma dagoelako erdian. Hala da, ez? Euska deskasa. Bale, ingo duna da... Aliketa gehien erabili beste lantzadore hauek. Beste gauza hauek, ez daitela nola izan hauen. Horrekin ez dugu inurri ematen. Oso ezki. Eta honekin. Ezin da apunta hau balistekin? Jo, nidak itela ez. Itzelezko bajoia. Balistekin. Hau balista bada. Hau baliesta esan nahi zenun. Ez que ez da nola izan hauen hauek, Onar dezadan. Erdiaron... Balista! Joe, ekaitza. Ez que... Erdiaron... Aitze zinatenen gauzoiekin, ba nien egon. Traketxa da oso.
Ni edo balista. Wikipediako balistan zea jarri egu. Ondo. Ondo, niko baina ezin desartu, baina... Interesante iruditzen zait. Ekin, hau ekaitzari bai listoa dela. Egin kasu ekaitzari hau listoa dela. Zan izan hon. Hostia, estamina hori. Aguante igu izan manu. Hostia, zer idatzi dut? Ekin kau, ekaitzari bai listoa dela idatzizu. Baina nik ulertu indetalare. Norbait, egin kasu ekaitzari hau bai listoa dela, zen izan. Ez? Ekin kau. Venga, ba. Txeta da izugarrizko harrapa behar dut, DLC eta iristeako, Ai, venga. Ez, hori ez. Bearer of seek the Bain benetako erropa jantzi garretze. Zutako auket baita. Ostia, ikustez ben nola moitz zaiten? Mandoa izoratzen hasita. Vale, ego dezagun aguante pixkat, nuski. Eta aurrea. Bereziko ditut pare bat mierda zile hemen. Pare bat txutxeri hola, bideako. Bombak. Eta gero ez dut erabiltzen, Ui, mandu horrela azten denean. Neri gertatu zitzaidan. Ja. Xakabroi da, ezta. Asuntoa, segun zen jokutako molestatuko. Bai, por libre azten denean, seinale txarra. Total, ilargi. Zeurutan bizidea? Ostia, dela, despistau, Ilargi, zeurutan esan diazu iriste zela? Baztu zeitela, ja? Bosterritan? Bostak eta berroga izan igual. Ostia, honeazten nahi torri. Baina ez da beste remedioik. Joder, beste zutondo jongo naiz. Ez que ze bueltain behar dut hemen. Igual idatzi dit. Ilargik. Ez que trenen di joa eta ez dauke den guztien kobertura. Bostak eta 52. Ondo, handik falta da. Hoenik ordu bete falta da. Nuntzaude? Osa, hoenik Donostia iratzea iritsi? Zehatza. Venga. Hola. Jolastu lasai, bendik. Ez, baina gauzatxo batzokin baitut eta... Ostat nahi jolastu. Ostia, ikusten daukezue gure sala? Ez dut inoiz erakutsi. Ezke hor gauza bat dago. A ber, bitu. Hori da, nire salako gauza favoritoa dira bi etxen jolastu egin, baina lasai ez dakit. A ber, asuntoa. Ostia, txon. A ber. A ber, bitu zazu ondo. Gustazue ondo, asunto hau, gure etxea,
Nola eta ez dizuet erakutsi, baina arte. A ber, betxo. Sala dago, ez? Han fondon, ui, apuntatzen leo, mutazio. Han fondon dago, zea. Atea, handik sartzea, ez? Eta sartzenen, lehenengo gauza ikustezuna da, hor, bloke bat, etxeontako gauzaik politxena. Kontu zer erakusten duzun, Etxeontako gauzaik politxena, a ber, da, bloke bat, erakutsi tangak. Da, bloke bat diala bi koltsoi etxen sobrantzerenak. Ostia, ez dut asmatzen ondo apuntatzen, Flipantea, baina dislexia puntu batekin bezala nabil. Asunto hori da, etxen bi koltsoi sobrantzerela, eta ingenitun, tela politxori jarri gainetik, eta, bueno, akustikare hobetzeko, zesalantua miskatu gai hartzuna zen ondola, bueno, kiston artelana, oso horro, no? Gero, hor, retro gaming gunea. Jo, ez da ondo ikusten baina. Hor dago PlayStationa, bata, bia, eta gero Mega Drive bat lehenko oparitu zela lagun batek, baina ez da bil. Kiston disgustu duket horrekin. Eta hemen zer dago, lagunok, hemen zer dago... hor da Play Labo eta... Play Labo eta irua. Eta, hemen... Zuek zaudete, lagunok. Hau ze. Retro gaming zeu guapo, oso guapo dago. Hau ze, lagunok. Zer itzaiz, Hau ze, bukle, bukle, bukle. Hala, indet la tonteria, eta bukatu dugu. Amaren etxean, ez da bil azkenean ez da bil, Mega Drive ez da bil, la hostia. Estampen auketo. 74 detalle kamara. Kamara kristona, Uf, que calidad. Boixe zan. Ez dizkitu erakutsi, jo, liburuk eta... Kaban, dios. Bueno, hori ikustez, liburuk eta hemen dare, hemen bideojoku dare. Ditu play bikok di hauek. Hauek batekok, ez asko ikusten. Bikok, 3 eta 4. Hoxe dago etxontan. Gauza, liburu, pelikulak bai, pelikulak hemen dare. Ez da ikusten. Baina pelikulak, liburuk, zinema, literatura, bideojokuk, eta musika. Bat aztuntzitzen. Hori bado, hori etxontan bado. Tope dago, tope. Heriotza benetan ergela, lagunok. Nola guna izen bera. Tontola pikoaren gizan. Ze kamara eskasan Play lauekoa, Zete duke kalidade txarra. Ezen honxak gehiago espero, PlayStationen kamera ofiziala batik. Igual beste bat dago hobea dana. Hilargak esantziala ustot. Dorto. Hola. Nola jundan aurreaka, ni engainatzeko, eta bizkardeko golpe egiteko. Ze. Intentzio txarreko dortoka, lagunok. Osa, baina ez dakit palanka eman da no ez daun? Baina eman da nahikoa da, edo... Ura? Asuntoa zer da? Prezio desberdinetako duelako eta hori merkena delako, jaja. Baina noski xurpen kamara eskasa daukala. Ni kamara horrekin hasta el fin, Hala, ze pasatzea etxontan. Hola. Venga. Ze broma.
Zer broma? Kontu zuarekin tasio. Zuarekin. Zer broma? Hostia. A ver. Banan, ez? Hostia. Aizue, banaka, Hola dana batea ez, Eta aro de luz faltan baita, argitasun gehiago bat zenu, kalidade gehiago izango zenuke. Ba, egi da argitasunakin... Que me la suda un rato, Hor pixka doi, hor... Pixka pasa egiten naiz argitasunan asuntokin. Ahi amazetuk itxarra. Hemen nabil hiloekin. Esan kaixo... A ver. Txon. A ver, ez idatzi gehiago, irakurri mertela hoi. Hemen nabil hiloekin. Esan kaixo, Aimar eta Juneri flipatzen ari direla zuzenekoarekin. Aimar eta June! Kaixo, Aimar eta June! Kaixo, zemuzate? Zemuzate, ekaitzaren hiloak? Musuak zuentzako, Aia mazetuk etxarra. Nahiko argia da tasio jada. Pasa egiten naiz, Zea, iluminazio faltaken. Bai, hor bauketzeo betua. Baina ez da... Zea teknikokatik, da, iguali baltzeitelako. Nahiko argia da tasio jada. Kaixo, Aimar ta June! Kaixo, Aimar ta June! Ilusio egin die. Nahiko zara, Twitcheko asuntoa. Aimar ta June. Zer itzen zuen Twitch. Jode. Beitu dordok hauek. Ze jatorrak. Zer itzen zuen dordok hauek Aimar da June. Jode. Ni koldarraren nahi naiz, atxe gueltatzen, baina... Batak atzatenen ja... Pakea izango dugu baina. In kroketa ba... Bai, behitu kroketa inda zerto da. Hoi ardilda da, tipo... Venga. Aimarri dortoka gustatzen zaizkio. Aimar, dordoka zale altzaitugu. Ze izan da hoi? Ze izan da jugarreta hoi? Enaizela hil... Bueno. Zeina izan... Nun dago arkeroa? Arkeroa dago Aimar ta June. Atzetik, hemendik. Hor dago. Hor dago tipoa. Etzen ni ikusten ikasi dortokei... Etzen ni ikusten ikasi tortokei aurre egiten. Arro, ilargi. Bueno, a ver. Vale, falta zaitena da, zea, ez? Palenkai ematea. Norbaitek ez du ez erresan. Zai dago ber ni konklusio hortan ere kaxa iristen naizen. Hola, ze pasau da? Hola, dana gero ideala, plataforma guztik. Hostia arkero hori, Eharra ematen nahi da. Betxu, tak. Jak. Hostia, bain, kontu zibilar da. Itxai berrik etorri dira.
Vale, eta guain. Karo, pasatzeko... Baina... Ah, ara, pasau behar da, karo, bai. Vale, ben kontu zibil jorra dago. Hostia, hor goian zauze dago. Hor goian zauze dago eta han... Zea dago. Han lainoa. Ja emateu gaua dala, nire gelan. Kamaratik ikustu alimana zue. Eta berez ez da. Baina bai, iluntzen nahi daia, bai egia da. Hemen goian zer da, hola, honok. Uff. Eriotza dago. Bi koldar elkarrekin. Oh. Aimarrek dio zu asko dagoela. Bai, pixkat zutxua aleku hau. Nola esaten duzue? Tortoka edo dortoka? Nik dordoka. Nik dordoka esatet. Iluminazio pixka sartuet. Ez da asko antzemango, baina. Dordoka team. Dordoka ere, eta zio zupe. Dordoka ere aukeretan jarri nahi zenula. Aimarrek dordoka esaten du. Ei, Aimar, dordoka zale! Tortoka, ilargik tortoka. Ez, dordoka esaten dudala betidanik. Ah, vale. Eta, ez tezu aukeren artean jarri. Ostia, ojo, hemen ze batengoa. Beste lokito betako bat ez, ez da, ostia. Hala! Oliver el coleccionista! Ojo, Aimar ta June. Oliver kolekzionistan espiritua sartu zaigu. Sartu zaigu, bueno, ez barrura, Osa, esan nahi leku ontatorria. Invasio moko bat indu. Eta hau da, Oliver kolekzionista hau da. Gorriztatuta da un tipo hau. Nahiko aurkariko gorra izango zala pentsatzen nun. Baina guztet kontrolpen daula, Hala, behitu ze traguko batea hon. Ba, Oliver uste baina horrezagoa zen. Tortoka oberena. Pero, ¿qué colecciona? Batek gaizki esaten nuela esan zidan. Ze flipauk esan zizun hori. Ze kolekzionatzeu? Oliver kolekzionistak. Tragukoarekin flipatzen. El coleccionista de derrotas. Eriotzak. Tonto, 14.000 makin berrize. Betikoa, ja. Aberaztu naiz. Ostia. Ez dauket, farrosik ez dauket. Eta hemen importantea izango ez? Emateu zerbait. Bueno, igual ez. OB. Egun osoa farmeatzen ematen dezu. Gero harimak soberan. Farmeatzea bizitza lagunok. Hala. Buah. Hemen zer do. OB esan ez norbait enula behar... Osa, etzala interesantea horrela biltzea farrosa. Buah, eta hemen ezin da datea, ja. Hostia, vaya movida. Ez da interesantea. Ados, eskerrik asko. Vale, bain. Tentuz, ibiliko naiz. Gara asmatzaten. Buah, ez dut batek entzen. Oso penarri, hau naiz hor. Buah, ez dut batek entzen. Tuizlari izatetik bizi... Bada bizitazio... Tuizlari izatetik ezin bada bizi... Tazio nekazaritzara pasako da.
Zeatik? Ah, farmeatzeagatik. Nekazaritzatik dator farm. Ha! Ona hori. Marka de Katiuska horrena beti. Ze hostia! Ze marka de Katiuska? Farm! Farming Simulator. Nire neskaren aitaren traktorearen marka Lander. Gran hacha de caballero negro. Land Air. The one that works in land. Baina also Lander. Jurlengusu Lander. Orbe del ojo rojo roto. Orbe del ojo rojo roto. Orbe del ojo rojo roto. Orain ume bat badaukat traktore izena jarri nahi diot. Ekaitzaren hitzak Tasiok jartzen duen ahotsarekin fantasia. Denboa pilo barra makit hil gabe, Ez da kontrola uzaten, baina... Ostia! Ostia, ba, haze zulon sartu nahi zen oain, ez? Osa, hemen hiltzeko pinta hundi dauket, ez? Horei bombita botako jot, zozatik eroste ditut. Zozatik gastatzen dirua bombitatan. Bombita! Ez da la bombita, 35 dauzke dira. Joder, ez dio batek entzen. Bueno, fletxakin baino gehiago, sikiera. Hala! Noa juntzaigu. Ze, salto noa. Norbait, noa salto. Ze horta, laba putzu horta. 19.000 mauzkete, niz nago txorakeritako, Ni de coña. Lapikora ertzan, bai. Teknikoki, oso zaila, eskatzea zuna, Kate albotik. 19.000 arima, Jokoan. Mucho. Mucho. Ai, ai, ai. Txalo. Uf. Vale, vale. Bainu hartzen albokoa. Objetu hartu. Ez dut hartu. Merda, ez dut hartu. Beste batzutan, objetu natzatik ero juten naiz da, baina enteaturez. Ala, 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 ala. Bos badago, baina ez da gitu hor dagoen. Hori izangoa bosa? Edo bestalde nengoa bosa? Nik uste hemendik iristen itzala hau zea da, lehen egon izen lekoa hau. Ez? Bosa ez, Kaben zotz, Hori da, hori da, hori da. Lehen egon izen lekoa, efectivamente. Ostia!
Vale, bai. Efectivamente. Ostia, bosea bidea ikeragarri luzea da, eta zaila. Luzea eta zaila, hemen zu bat, ordoka, lo otro... Objektu horren bila, jongo naiz ez? Ze bos? Ah, ez da bosik? Dimentsa dut hemen bos bat zehola. Horti bera jonda. Ez naiz ondo batzen. Segingoet, beraz. Beste kazuela hortan utzieten objektuak inpizkatzea nago. Penatuta. Ez hartzeagatik. Dios! Nineztit ba. Eriotza bai dagoela ordea. Ostia! Ui. Fua, eskerrak. Aurra imerdet, ze kristo. Ostia. Osea, azpiti pasatzenen berra, ustez? Buah. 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 Nola librau naiz? Ze, parri indaike horri? Ostia. Hostia. Ke marron. Harima pila batekin. Ezin diozu parri egin. Hogeita lau milari makina nabil, Zutondo oso gertu. Venga, ba, animo orduntazio, animo. Defensa de fuego. Zuari egin parri. Vale. Venga, bidean hundi da, fondon izangoa, ez? Ah, bakitzen, honea. Hemen lasai. Vale, hemen lasai gare. Vale, nora goaz. Han fondoa, ez? Han fondo da bidea. Venga. Bitu zin datorren. Ostia. Jaun Andreok. Buah, ez da zertzan. Nerviokin ez da piraturein objektua zertzan. Ona... Zutondo bat, ez? Zutondo pasatu zutazio. No jodas. Norbait. Nundo zutondo hori. Norbait, zer da, hor barrun zutondoa? Benetan aiza hemen barrun dola zutondoa? Bai. Me cago en Dios. A ver, nun da zutondo hori. Begiratu hor. Tasio, ez hil, mesedez. Ze hiltza naiz zure responsabilidad izango da. Konsiente zea, ezta, norbait? Hogeita 5.000 harima zor izango izkiazu, A ver, nun da zutondoa? ¿Qué me estás contando?
Ze zut ondo. Hor! Ez izan ezer. Tu, zer dekau? Hemen Peter de Peio. Peter! Tu! Bakit, Peter, bakit gaur egungo gaztek hori asko erabiltzen zuela. Tu, baina oso itxu zer hitzait. Nire ustez hor jarri bertzenean. Zer dekau? Ez, tu, zer dekau? Tu! No me tutes. Peter, no me tutes. Ba, ber, Peter, hemen gabiltz. Hemen gabiltz. Ba, asuntoa... Peter, sortu aldezu beste histori hori, diskorrekoa. Venga, Peter. Asuntoa, norbaitek esateula, norbait gure lagunak, Twitcheko norbaitek esateu, hemen zea daola. Hemen zea daola, eta zutundoa daola da nik zata aurkitzen. Ingelesetik hartu dute, jo erabili beharrean baitzuli eta buelta eman diote. Azkenen ez, Jo! Nola jo? Tu! Ekaitza ez edo ulertu zure, zera. Ez bate ulertu. Hemen bost badao. Hemen bost jator badao. Jo, what up? Norbait. Zutondo hori ze, agindu jazun zutondo hori ze, gezurretazkoa zan, ez? Onartzen hasi beharko zu, gezurra esan diazula, ez, norbait? No veo zutondo yo aquí, Raperak bezala esan nahi du. Ejo. Ba, ni oso galduta nago zuen zeakin. Ejo. Baina hori tu da, inglesez? You. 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 Oso galduta nago lagunok. Saiatu zea begiak erabiltzen. Norbait ze, osea, hemen baizua badago, klaro, baina zutondo bat ez. Ba ez dut ikusten. Ez. Peter de Peio esateko, ez. A ver, lagunok. Ze zutondo eta ze kristo. Nik ez dut ikusi, norbait. Hemen dago zutondo bat, zua bai, baina... Ze zutondo eta ze zutondo ondo. Eta objetu ikusi duzu? Bai, objetu ikuste ditut, baina... 25.000 harimakin nago, hori... Pasa ezker edo eskubira. Eskilarak. Ze eskilara? Ze eskilara? Barrun? Ze eskilara? Ze eskilara? Ez, baina ez stairs, baizik eta ladder. Hostia. Ze, oza, tipo... Oh! Eskilarak! Buah, guain ikusitut. Que susto. Zer du da, hostia, ilargi iritsikoa eta animen zuzeneko iten. Hostia, eskilarak, ojo eskilarak. Vale. Orainil. Mañil, Ladder euskaraz esateko hitz bat aurkitu inventatu behar dugu. Ni eskilarakekin moldatzen ez. Eskilara... Ja, eskilarak. Esku eskilara. Eskuilara. A ver, lagunok. Ze kristo. Hemen, eskilara gehiago. Baina ez dakigu peldainunak edo laderrak diren.
ni Bilbon baino galduago zare. Ez kailera. Venga, venga. Venga. Hola, hola, zer dago? Tira izua, jodeu. Zua kentzeko! Ze ondo. Ze ondo, garaipena. Ba. Nik ikustasun bezala lehenengo aldiz joko honen jokua enun deskurritu ladder hori. Hola esate balin ba, ez da ladder hori. Tope zuri gabe, palanka bat ikusi eta tiratzen du. Venga. Inventa joan balde duzu ze. Bai, behitu. Bari matxo batzu dara hemen. Joko bat egin gun non palankak eriotza ematen duten. Hoi, baina ez guztiak. Hoi, nahi zen hon, Hori opazenean, Kaitza. Esku eskailera da hori. Hala dio, Peter de Peyok. Bearer of the Sikhs. Mangoit bat igotzeko, baina bi igotzeko ez. Horretxen penak ingatuko naiz. Gutxigatik. Zatalla zailak, the game. Oin zatalla ala. Ez altzen zataga. Zataga ez, hori gaizki esan zen ala, bai. Mos 1700, 14.000 gare. Ba, ondo mozan igotzea. Idolo de Eigil. Eta bosea jutea, baina ez dut jumer bosea. Gaur ez dut jumer bosea. Ze. Ja, laizter. Ostia, eta goita ostia. Ilargi amargotxitan iristea, ez? Aztu intzidea, amargotxizan, ez? Bai, amargotxizan. Eta horreita amabi, oida. Ostia, ni muitzen hasi behar dut. Muitzen hasi behar dut lagunok. Inaetena da... Inaetena da... Beste tordokile hau. Bosean saiakera bat egiteko denbora nahiko duzu. Ez. Bueno, bai, saiakera bat bai. Egida, saiakera bat bai. Egida, bat afuera. Ostia, ze tontak erindet. Kusi aldezue. Zeus. Baina, karo, saiakera horren aurretik... Farmeo txoa, behitu objetuk. Ze ondo objetuk hartzea baino la. Lasai. Bakarra zen. Hale, dordokatxo honekin. Ara. Kolpea eman dit. Iepa, Daniel Goiko. Hemen deu, Peter de Peyo and Friends. Cuadrella. Daniel Goiko. El otro, el de la moto. Se kontatzu, Daniel. Daniel Goiko, ondo loin gazte. Ze, xiste joa edo? Venga. Maximilla, vale, ya está. Tengo una... Higo. Vale, oso.
Igo. Eta segi. Igo eta segi. Bosan saiakera bat eta agurra. Eta agurra. Egunero italdezu stream. Ez. Danel. Ez. Egunero ez. Artzeit ratxa bat, hola. Bizpairu egun segidan, da gero aste bete egin gabe egoten naiz, da hola. Hola, hiltzen naiz. Danel. Bearer Ez dauzkat egun fijok. Ja, bai, normalen, aste burutan, ostirala, astelena, inguru hortan ibiltzen naiz. Gero aste azkenetik ostiralea inoiz ez. Ez ez du besteri jolasten? Bai, baina... Claro, bai nahi naiz joku hau kompleto. Bale, Daniel goiko. Joko pasatu arte. Hori da, hain ziten joku hau kompleto, joku hau bakarrik streamingetan jokatzet, eta baina streamak bakarrik honekin iteitut. Eta hau pasa arte, hola. Normalena dena. Bai, hola. Oain hau bukatu arte, hola izangoa. Eta gero, bukatzatenen, beste duzutorrekoa. Baina bain, jata benga. Probau The Blinding of Isaac edo horrelako zerbait. Joku hori ezautzet izenez, baina ez dakit zer dan, ze joku klasean, zer deu The Blinding of Isaac? Ze joku klasea hori? PlayStationekoa? PlayStationeko badago? Eta zer da, ze genero edo, eski ez dakit zer dan. Ondo dago joku hori. Ez da nire ados. Ba, ez da zagut. Ez da zagut. Blinding of Isaac. Ondo dago. Kaka jarri dezakezu txapela gisa. Curioso. Curioso, baina, bueno, ze generotakoa, o... Nola definituko zenueka. Enbazun jarrita hortxe dago, dordoka. Jode, dordoka. Bueno, saiakera bat, lagunok. Arran bateak dorto. Venga, ba, saiakeratxo bat. Nolatan hasi zinen ba euskera ziten? Bueno, jaio initzan, azteko. Eta gero, ba, jaio nitzanen, ba, justo pertsona batzuk zeren hor. Ama, eta aita, eta ona, eta aitona, eta, bueno, ba, horiek euskeraz ite zien nahi. Eta orduan, ba, hola, tonto, kostata, kostata, zebizkan motxelan itzan. Ja, tostata, tonto, euskera ziten hasi nintzen. Eta kuriosoa. Ez, pentsatze galtzea zula, streamingek esaten nun bai da. Ba, sin más, ez dakit. Nola esplikau, ba, hasi nintzen. Ba, euskera ziten, ba, enun pentsau inoiz beste hizkuntza baten itea. Eta streamingek egiten, ba, bueno, hola, lagunak inda, jaja, eta streaming bat, eta hola xo. A ver, ez hola xe ere ez, ba, komunidade bat daulako, eta hortik ez autu nitulako beste streamer batzuk. Baina, bueno, klase hundi gabe, Noden ere saiakera. Uxal dezu lehenemo saiakera nola jundan. Desastre. Ba, lagunok, hauxe izan da gorkoa. Hauxe. Ona, gozatzen. Bueno, Daniel Goiko, Peter de Peio, Norbait, Estainu, Ekaitza, Atenea, Ilargi, eta lagunak. Ondo izan. Beno, tasio hurrengora arte. Bai, Ekaitza, hurrengo arte. Hau, ez da momentu txarra agur esateko, lagunok. Ez da momentu txarra agur esateko. Ondo izan, tasio.
Venga, danok agur esan artez ni joata. Ze, raida da norbait egiteko edo? Ez da. Eske ez daukago ipska perezan bateit. Miratengo eta ja norbait dauketen. Emo jozu musito bat ilargiri. Venga, tasio. Ekin kao. Bai, ekin. Why me? Flame, dear flame. Sorte hon bizitzan, ta zain ju. Bai, zuire bai, sorte honen hau paizot bizitzan. Ekin dago, hostia, raida ingo jo. Venga, ba. Venga, ba, raide bat, raid koskor bat. Azkar baten. Nenez geuko ez da kaso iten, Zuek kaso iten partez. Venga. Barra raid ekin, ez? Raid. Bersok daude, bersok. Bertu txabelketan jarraipen egiten nahi da, ez? Ekin. Venga, ba. Bai joa. Emaiok, bai, alaxe da. Zazpi segundu. Bagoaz, lagunok. Ondo izan. Goraintzik familin.